Bolantean arreta galtzeak zaintzeko eta kontrolatzeko kanpaina berria urriaren 15-etik 21-era. Bolantean arreta galtzea behin eta berriro errepikatzen den faktorea da biktimak eragindako istripuen 130-ean. Manu Ayerdi Nafarroko Track Wheel enpresak Pueblan duen egoitza bizitatu du. Nafarroko ordezkaritza bilatu hortan dagoen talde bereko plantarekin lotuta dagoen Zebiren lantegira hurbildu da ere. Sentitzeko, ikasteko eta ongi pasatzeko egitasmoa sortu du Pello Reparaz musikariak. Euskal Herriko txoko desberdinetako 5 gaztek hartzen dute parte musikari lanetan eta bereziki baloreak transmititzeko lanean. Baloreak izenarekin sortu du proiektu berria Pellok Bendeta taldearen ahots izandakoa. Industria ondarearen argazki lehiaketaren irabazle izan dira Iñaki de Luis Munarriz eta Ales Iltzarbeguriz, heldu eta gazte kategorietan urren ez urren. 2 urte pasa dira Alsasuko gertakarietatik eta 3 gaztek 700 egun daramazate espetxean. Nafarroko liburutegiak emakume erreboltari eta urratzaileak omenduko ditu emakume idazleen egunean. Iruñerriko garraiorako aldaketa handia eraginen lukeen proposamena jarri du mahai gainean Iruñerriko mankomunitateak. Bilabesak autobus izatetik tranbia itxura hartzera pasako lirateke eta 4 sare nagusi izanen dituzke. Hauek dira urriaren 15ak utzi dizkigun titularrak. Urriaren 15etik gaurtik alegia 21era bitarte gidatzerakoan arreta zaintzeko eta kontrolatzeko kanpaina berri bat gauzatuko da. Bolantean arreta galtzea behin eta berriro errepikatzen den faktorea da istripuak gertatzerakoan. Zehazki gertakizun hauen 30% suposatzen du. Bolantean arreta galtzea behin eta berriro errepikatzen den faktorea da biktimak eragindako istripuen 30%. Urriaren 15etik 21era Foru Poliziako, Guardia Zibileko eta Udaltzaingoko langileek kontrola burutuko dituzten Nafarroko errepideetan gidatzen ari den bitartean arreta ez galtzearen garrantziaz kontzientziatzeko helburuarekin. Osatutako azterketa desberdinen arabera mugikorretik minutu eta erdi hitz egiten egon ondoren, baita eskulibreko telefonoz ere, gidariak ez du seinalen 40% atzematen. Bere batez besteko abiadura 12% jaisten da. Bihotzaren erritmoa bortizki bizkortzen da deiaren bitartean, eta erreakzionatzeko denbora gehiago behar da. Hau eta arreta galtzen den bestelako egoerak esaterako mezularitza zerbitzuak erabiltzea, WhatsAppa eta bestelakoak GPS programatzea, irratia programatzea edo bolanten erretzea, zaintza eta kontroleko kanpaina berri honen xede izango dira. Trafikoan arreta galtzeak eragindako istripuen saihesteko helburuarekin besteak beste bidetik ateratzea talka harrapatzeagatik bide segurtasuneko Nafarroko estrategiatik gogora ekarri dute gidatzen ari garen bitartean oso adi egoteak bere biziko garrantzia duela. Nafarroko gobernuak udan mugikorrak beti itxaron dezake zeure bizitzake ez goiburupean sustatutako kanpaina instituzionalean azpimarratu zen bezala. Irailaren 24 eta 30ean burututako drogak eta alkohola zaintzeko eta kontrolatzeko azken kanpainan gidarien 1%ak positibo eman zuen alkohol konsumoan eta 16% berriz drogen konsumoan. Foru Poliziako, Guardia Zibileko eta Udaltzaingoko langile guztira 7.453 alkoholemia kontrol eta drogen konsumoko 213 froga egin zituzten. Manu Ayerdik Nafarroako Track Wheel enpresak Pueblan duen egoitza bisitatu du. Manu Ayerdik Nafarroko gobernuko zuzendari ordeak Nafarroko Track Wheel enpresak Pueblan duen egoitza bisitatu du. Aste honetan, Mexikon duen misio enpresarial eta instituzionalaren barruan. Ayerdik elkarrizketa izan du Carlos Llonisekin Ipar Amerikarako konseilari ordezkaria eta automoziorako ataleko zuzendariarekin. Eta hark azaldu dio zeintzuk diren taldearen hurrengo edapen proiektuak. Eta Nafarroko enpresa honek zer jarduera burutzen dituen Mexikoko 3 instalazioetan bereziki Pueblan. Track Wheel automozioaren sektoreko enpresa multinazional osagarriak 3 fabrika ditu Mexikon. San José de Chiapas, Puebla eta San Luis de Potosin. beste batzuen artean jarduera hauek burutzeko. Neumatikoen miztadura, janta industrialak eta ibilgailuen ekoizpen lerroen sekuentziazioa. Pueblako fabrikak 200
155 langile ditu eta Mexikon dauden 3etatik handiena da. Fabrika horretan taldeko gainontzeko egoitzen bezala, premium bezeroei ematen zaiarre eta automozioaren sektorekoak direnei bereziki. Mexikon dituen egoitzez gainera, Track and Wheel enpresa Espainian, Frantzian eta Portugalen ere badago eta duela gutxi Estatu Batuetan ere instalatu da. Pueblako bizita osatuz Ayerdi Mexiko negozio berria jarri nahi dituzten nekazaritzako elikagaien sektoreko Nafarroko enpresekin batera, Zebi Grupen izan da Nafarroarekin lotura duen beste fabrika bat. Igor Berigiristain Nafarrak fabrikako zuzendari nagusiak eta multinazionalaren administrazio kontseiluko kidek egin diete harrera. Zebik, Guamaltan, Pueblatik hurbil 154 langile eta 36.000 metro karratuko instalazioa ditu. Eta taldeak bilatu hortan lehenengo zertan duen fabrikari lotuta dago. Manu Ayerdik Track and Wheel eta Zebi adibidetzat hartuz atzerrian lan egiten duten persona nafarren alegina eta konpromiso azpimarratu ditu, eta hango esparruan dauden enpresek bizi izan duten nazioartekotze esperientzia ezagutzeko aukera baloratu du. Halaber, atzerrian ezarritako enpresen zeregina azpimarratu du. Nafarroko enpresa ehunduraren nazioartekotzaren abangoardia baitira. Gogoratu behar da, Frantziaren atzetik Mexiko dela munduan, Nafarroko filial gehien dituen bigarren herrialdea, 32 enpresa nafarrekin. Bizitatu diren enpresak automozioaren sektorekoak dira. Nafarroko nazioarteko planaren barruan Mexikoko merkatua estrategikotzat jotzen da bai sektore horretan, bai nekazaritzako elikagaien eta energia berriztagarrien sektoreatan. Puebla eta gero Mexikoko misio instituzional eta enpresarialak Mexikoko hirian jarraitu du bizitaldia. Manu Ayerdik elkarrizketa egin du Espainiako Kontseilari Ekonomiko eta Komertzialarekin Mexikon eta enbaxadore Espainiarrarekin. Azkenik, Nafarroko ordezkaritza Chihuahuara joango da, estatuarekin eta udalerriarekin lankidetzarako hitzarmen bat sinatzeko eta nekazaritzako elikagaien sektoreko enpresa mexikarreren bilera komertzialak egiteko. Pello Reparaz Bendeta taldeko kide ohia baloreak izeneko proiektua edo egitasmoa sartu du. Bertan Euskal Herriko txoko desberdinetako 5 gaztek hartuko dute parte musikari lanak burutuz eta sorkuntza horren bitartez baloreak transmitituz. Sentitzeko, ikasteko eta ongi pasatzeko egitasmoa sortu du Pello Reparaz musikariak. Euskal Herriko txoko desberdinetako 5 gaztek hartzen dute parte musikari lanetan eta bereziki baloreak transmititzeko lanean. Baloreak izenarekin sortu du proiektu berria Pello Reparaz musikariak, Bendeta taldearen ahots izandakoa. Gaztek sentimenduei, emozioi, zintzotasunari, ilusiori eta balorei kantatzen diete. Kultura eta etika oinarri hartuta ahotsa jartzen diote horri guztiari, dio Reparaz berak. Iradi, Bilbokoa, Asier Iruñakoa, Kaiet Getarikoa, Netxanet, Baionakoa eta Luna Berriozarkoa dira baloreak proiektuaren protagonistak. 3 kantak grabatuak dituzte talde lanean. Orain bakarkakoan dabiltza, bakoitzari balore bat egokitu zaio eta horren inguruko kantua sortzen ari dira. Txoko desberdinetako gazteekin ari dira konpartitzen esperientzia hau. Bakoitzaren perspektiba jasotzen ari dira norberari egokitu zaion balore horren inguruan. Abenduan kaleratuko dute beren lehen lana. Kaixo, honi nintzen dauzu? Postenez, nik Kaiet. Irribarra hundia zuena da, mila esker benetan. Sor dezagun ba mundu berri bat hemen denontzat lekua izango duena. Uztitzagun gehiuak etxean, ta iraikitza bola bat. Ametxen jaiotegia izango da, ta zuer ongietorria izango zara. Batera indartsuak gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuak gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea.
batera indartsuago gara. Arazorik baduzuz eta zurekin denok izango gara balorea. Bat, bi, hiru, lau. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzuz eta zurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzuz eta zurekin denok izango gara balorea. Industri ondarearen argazki lehiaketak irabazleak ditu bai helduen eta baita gazteen kategorietan ere. Iñaki de Luis Munarriz eta Alex Lizarbe Uriz zein zuzen ere. Iruñerriko industria ondarearen 21. argazki lehiaketaren irabazleak izan dira Iñaki de Luis Munarriz eta Alex Lizarbe Uriz heldu eta gazte mailan urrenez urren. Lehiaketaren berri eman zen abuztuaren 25ean. Iruñako industria ondarearen gaineko irudiak islatzea proposatu zuen udalak, eta 70 argazki larik parte hartu dute aurtengo edizioan. Denetara aurkeztu diren 840 argazkietatik 120 sailkatu dira eta hauek ikusgai dira urriaren 30 bitarte Sanduzelaioko Zibiboxen. Helduen mailan Iñaki de Luis Munarrizek lortu du lehen postua bilduma hoberenarekin eta material grafikorako 300 euroko balea eskuratu du. Epaimahaiak kontutan hartu du argazkilariren kalitate teknikoa, konposizioa, bildumaren oreka, originaltasuna eta etengabeko begirada personala. Gazte mailan bilduma hoberenaren saria jaso du Alex Lizarbe Urizek eta 200 euroko balea jasoko du material grafikoa erosteko. 2 urte pasa dira Altsasuko gertakarietatik eta ordutik 3 gaztek 700 egun daramatzate espetxean. 2016ko urriaren 15eko goizaldean jaso zen Altsasuko taberna kanpoko aldean herriko feria zirela gertakaria. 8 gazteri ezarri diete zigorra, 7 espetxean dira eta horietatik 3 700 egun daramatzate preso. Justizia proporzionaltasuna eta egia eskatzen segitzen dute herritarrek, senideek, lagunek eta gizarte zibileko elkarte talde eta mugimendu hainbatek. Koxka taberna ondoan izandako liskarraren ondorioz 700 egun daramatzate Gartzelan Adu Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Uian Arnantzek. 5 hilabete berriz Jonander Kobek, Iñaki Abade, Julen Goikoetxeak eta Aratz Urrizolak. Herria bete-betean joduen afera da Altsasuko gazte hoien epaiketa eta gartzela. Altsasuko gazte hoien gurasoek beren semek askatasuna erdietsi arte borrokan jarraituko dutela ohartarazi du Isabel Pozuetak. Behin-behineko presoaldia zuhurtasun neurriaren erabilera maltzurra da beste zigor bat gehitzen ari baitira adierazitu berak. Altsasuko gazteak Gartzelan daude epaia irmoa ez bada ere. Are Ramirez de Alda, Unamuno eta Arnantzen kasuan fiskalak segurtatu du behin-behinean kartzelan egonen direla zigorraren erdia bete arte gutxienez. Hori mendekoa dela diote gurasoek. Orain Espainiako Auzitegi Nazionalaren zain dira epaiari jarritako helegitearen ebazpena noiz aterako. Horren arabera erabakiko dute zer bide hartu. Gazten askatasuna lortu ezean manifestazio handi bat egiteko asmoa dute. Gorenera jotzen badugu, gizartea berriro erakutsi beharko du benetako justizia nahi dugula. Epailek entzun beharko dute, beharrezkoa balitz, konstituzionalera eta Europako giza eskubideen auzitegira joko lukete askatasuna lortu arte. Ekainan, Espainiako Auzitegi Nazionalak 2 eta 13 urte arteko zigorra ezarri zen 8 auzipetuei guztira 79 urte. 2016an Altsasun, taberna baten kanpoko aldean guardia zibil batzukin eta haien bikotekiden izandako liskar batengatik. Ainara Urkijo zigortu ez dago preso 2 urteko kondena jasotzuela eta gainerakoak espetxean dituzte orain Zaballa eta Iruñan sakabanatuta urte bat baino gehiago egin ondoren.
Defentsak aurkeztu du epaiaren aurkako helegitea erabakia neurriz kanpokoa delakoan. Fiskaltzak ere aurkeztu du ez dituztelako zigortu terrorismo delituagatik. Uda ondorengorako espero zen epailen deliberoa eta beraz datozen hilabetetan iritsi daitekela pentsa daiteke. Gaur Nafarroako liburutegiak emakume erreboltari eta urratzaileak omenduko ditu emakume idazleen egunean. Gaur Nafarroko liburutegiak emakume idazleen eguna ospatuko du 3. urtez. Aurten emakume erreboltariak eta urratzaileak lelopean. Ekitaldi guztiak proiekzio aretoan eginen dira arratsaldeko 6:30 aurrera. 1888an Tafallan sortu eta 1977an hil zen Maria de Villar Berruezo poeta eta dantzaria izango da urtengo protagonista. Gaur arratsaldeko 6:30 bizitza eta lanari buruzko erakusketa inauguratuko da Nafarroko liburutegian eta bertan bildutako objektu personalen artean 20. mende hasierako hamarkadetan Europako agertoki nagusietan arrakasta erabili zituen soinuetako batzuk izango dira ikusgai. Erakusketa azaroaren 15 arte bisitatu ahalko da. Jarraian, arratsaldeko 7:30 era askotako testuak, ipuinak, artikulua, poemak eta bar irakurriko dira proiekzio gelan. Bertan, izanen dira Nafarroko gobernuaren izenean Bianako Printzia erakundeko kultura zuzendari nagusia Dori López Jurio eta liburutegien zerbitzuko zuzendaria Asun Maestro, baita Gaiarre Antzokiko zuzendari Grego Navarro eta idazle hauek ere, Marina Oiz eta Maria Jose Berruezo idazleak. Hau Maria del Villar Berruezoren testu bat irakurriko dute. Ventura Ruiz, Ana Mari Matuteren ipuin bat, Marta Castaño, Alejandra Pizarniken poema bat, Maite Sota, Magda Donato eta Eba Nelkenen artikulu bat, Goizeder Lamariano, Carmen Martín Gaiteren testu bat, Regina Salcedo, Millo Bestriniren poema, Arantza Mezaga Delmira Agostineren poema bat, Leire Olkotz, Ana Artajo eta Ana Maestro Juan ere. Hoiez gain Blanca Inés Rubio kantautoreak eta Zuria Belloso ahoiz dantzariak parte hartuko dute. Ekimen hau 2016an bultzatu zuten Liburutegi Nazionalak, Klasikas elkarteak eta emakume zuzendarikide exekutibo profesional eta enpresarien Espainiako federazioak eta denboraren poderioz, liburutegiak elkarteak eta era askotako erakunde publiko eta pribatuak gehituz joan zaizkien. Urtero gai bat proposatu eta emakume idazle kopuru jakin bat omentzea erabakitzen da. Bizirik edo hautaturiko gaiari lotuta jardunean dauden emakumeak baztertuz. Horrela, lehendabiziko urtean, estatuko hizkuntza ofizialak aintzat hartu ziren eta iaz lema emakumeak jakinduria eta boderea izan zen. Nafarroan gainera komunitateari lotutako emakume idazleak omendu ohi dira. Horrela, lehendabiziko urtean, Carmen Baroja, Francisca Sarasate eta Maria del Carmen Navaz Sanz zen testuak irakurri ziren eta iazko edizioan Julia Guerra, Maria Markotegi eta Maria Luisa Eliorenak. Teresa Jesusenarenan egunean egin ohi den ospakizun honetan bitartez emakume idazleen legatua berreskuratu, emakumeek literaturan egindako lana biztaratu eta historian zehar jasan duten diskriminazioa gainditu nahi da. Bestalde, asteartean hilak 16:07 Fernando Pérez Borbujok eskainiko duen Orain pentsatzea, mundua pentsatzea izenburupoko hitzaldiarekin hasiera emango zaio Ramon Andresek zuzendutako filosofiari buruzko zikloari. Liburutegiko proiekzio aretoan egingo da urrian eta azaroan. Bestetik asteazkena urriak 17:06 Zirkunstantzia konpainiak emakumeak eta neskatilak deritzon ikuskizun eskainiko du. Ana Jakaren parte hartzearekin eta ostegunean hilak 18 mai inguru antolatuko da Maria de Villarren bizitza eta lana antzesteko haren iloba Maria Jose Berruezo, Marina Oiz poeta eta dantzariaren izena daraman fundazioko Josu Kabarbaien partaide direla. Iruña herriko mankomunitateak zonaldeko garraioan aldaketa handia eraginen lukeen proposamen bat jarri du mahai gainean. Bilabesak autobus izatetik tranbia itxura hartzera pasako lirateke eta 4 sare nagusi izanen lituzke.
Iruñerriko garraiorako aldaketa handia eraginen lukeen proposamena jarri du mahai gainean Iruñerriko mankomunitateak. Bilabesak autobus izatetik tranbia itxura hartzera pasako lirateke eta lau sare nagusi izanen dituzke. Batetik, ibilbide zirkularra eginen luke, Burlata, Iruña eta Atarrabia elkartuz. Beste batek, iparraldeko zatia lotuko luke, Barañain, Iruña eta Atarrabia. Hirugarren batek, Barañain, Burlata, Iruña eta Atarrabia batuko lituzke eta azken batek Iruña, Sarriguren eta Zizur nagusia. Saren nagusi horrek beste azpisare batzuekin izanen luke lotura, egun ezagutzen ditugun Bilabesa zerbitzuekin. Azkartasuna, CO2 isuriak gutxitzea, soinu txikitzea eta Iruñerria oinezkoentzat eta bizikletarentzat atseginago egitea eraginen luke. 8 minuturo pasako lirateke sare nagusiko autobusak eta azkarrago ibiliko lirateke. Egun 13 kilometro orduan dabiltza, proposamen eginez gero 25 kilometro orduko abiaduran bataz beste. 17.000 auto murriztuko lirateke autobus zerbitzuaren mesedetan. Oraindik garraio publikoaren inguruan egindako bideragarritasun planaren datuak dira hauek guztiak. Beste hiri batzuetako esperientzietatik sortutakoa izan da eta aurreikusi da orain 2 urtez egonen dela plan hau aztertze prozesuan erabakitze prozesua izenekoan. Proiektu faseak beste urte eta erdi beharko luke eta gero 3 urtez lanak eginen lituzkete. Azpiegitura berritzeko beharra izanen litzateke eta lehen kalkuluen arabera 67 milioi euroko inbertsio egin beharko litzateke horretarako. Hausnarketara proiektua da mahai gainean jarritakoa, orain aztertu, konpartitu eta erabakitzeko tartea zabalduko da. Goizean goiz zerua lainotxo egongo da eta euria egin dezake, gainerako ordutan ostarteak, mendebaldeko edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maximoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Astearte goizean lanbroa eta lainoa, zerua tarteka lainotxo egongo da, eguerdian eguzkitsu. Haizea aldakor ibiliko da, arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuko da. Temperatura minimak gutxi jaitsi eta maximak gutxi igoko dira. Bolantean arreta galtzeak zaintzeko eta kontrolatzeko kanpaina berria urriaren 15-etik 21-era. Bolantean arreta galtzea behin eta berriro errepikatzen den faktorea da biktimak eragindako istripuen 30%. Manu Ayerdi Nafarroko Track Wheel enpresak Pueblan duen egoitza bisitatu du. Nafarroko ordezkaritza bilatu hortan dagoen talde bereko plantarekin lotuta dagoen zebiren lantegira hurbildu da ere. Sentitzeko, ikasteko eta ongi pasatzeko egitasmoa sortu du Pello Reparaz musikariak. Euskal Herriko txoko desberdinetako 5 gaztek hartzen dute parte musikari lanetan eta bereziki baloreak transmititzeko lanean. Baloreak izenarekin sortu du proiektu berria Pellok Bendeta taldearen ahots izandakoa. Industria ondarearen argazki lehiaketaren irabazle izan dira Iñaki de Luis Munarriz eta Ales Ilzarbeuriz, heldu eta gazte kategorietan urren ez urren. 2 urte pasa dira Alsasuko gertakarietatik eta 3 gaztek 700 egun daramazate espetxean. Nafarroko liburutegiak emakume erreboltari eta urratzaileak omenduko ditu emakume idazleen egunean. Iruñerriko garraiorako aldaketa handia eraginen lukeen proposamena jarri du mahai gainean Iruñerriko mankomunitateak. Bilabesak autobus izatetik tranbia itxura hartzera pasako lirateke eta 4 sare nagusi izanen dituzke.